Ongietorriak lasai jaietako eSports txapelketetara. Aurten, 3 joko aukeran, Paladins, osatu zure boskotea eta beste taldeen aurkaritu. Aukera ezazu zure txapelduna. Taldekin arteko komunikazioa ezinbestekoa. Rol ezberdinak daude joko honetan. Erasokorra, ehiztaria, lehen lerrokoa eta sendatzailea. Brawlhalla, borroka gogorra izango da. Arerioa plataformatik bota beharko duzu. Divertigarria oso. Banaka edo taldean aritzeko. Scribble. Marrazten hona zara? Besteak marrazten duten asmatzen ere? Hau da zure jolasa. Asma itzazu eskutuko hitzak azkar, puntuak pilatu eta irabazi. Apunta zaitez. Goza itzazu lasaie lehen eSports txapelketak.